Kaixo, itxaso pagoa ganaz eta arrasateko Olgeta dendatik hitz egiten dutzuet. Gaurko honetan Kaleidos Junior izeneko mai jolasa aurkeztu gura dutzuet. Kaleidos Junior 4 urtetik gorako 2 eta 12 pertsonan artean jolasteko mai jolas bada. Jolasian hasi aurretik, jolasan edukixe atara eta jolaserako prestatuko dugu. Zein da Kaleidos jolasak ekartzen dauen materiala. Alde batetik, baditugu, batetik 10 zenbakituta da zen, irudi edo ilustrazio lamina honek, bai? Talde bakoitzerako dauz bat, eta ertzetan kolore desberdina dauki. Eta horretaz gain, ertzian lamina bakoitzak zenbaki bat dauka. Gero bestalde batetik, jokalari edo jolas talde bakoitzak badauka fitxa batzuk. Horixak edo berdiak, danok kopuru berdinek. Bai, izango die lamina gainetan ipintzeko, gero azalduko duten moduan. Bestalde batetik badauko areiezko erloju bat eta erruleta bat. Erruleta honek baditu bi alde. Alde batetik badauko alfabetue, edota bestalde batetik badauko forma eta irudi desberdinek. Horrek zer esan gure hau, jolasak eskaintzen dituela bi jolasteko modu. Kaleidos Junior jolasien hasi aurretik, taldekideon artean gauzatxo bat erabaki behar dugu. Eta da, zerekin jolastuko dugu. Ruletan, ze ezaugarrekin jolastuko dugu. Letrakin, alfabetuakin, edota formen ezaugarriakin. Formen ezaugarri bakoitza, argibidietan agertzen da zer esan nahi dagoen, badibidez. Kasu honetan, esan gure hau egurrezkoa dan zerbait aurkitu behar dela, edo borobila baldin da, borobila dan zerbait aurkitu behar dela. Letrakin, izango da, adibidez, A izkia daukan zerbait aurkitu behar dela. Jolasian hasi aurretik, jokalari bakoitzari edo jolas talde bakoitzari banatzeko lamina bat, bai? Danok zenbaki berdinakin, hau da, batekin hasi baldin bagara, bi taldiok eukiko dugu bat zenbakiko lamina, dela irudi berdina. Ondoren, erabaki baldin badugu alfabeteko izkiekin jolastuko dugula, erruletai emango dutagu, eta ia esar gertatzen den. Kasu honetan, O izkia agertu da. Orduan, nola da jolasan dinamika? Areazko erlojuari buelta emango dutzago eta denbora bukatu bitartean O izkia daukien irudi edo elementuak aurkitu behar ditugu bakoitzak bere laminan eta aurkitutakoen fitxa bat ipinikutzeu gainean. Jolasan dinamikien enten diruteko, honena izango da adibide bat praktikan ipinki. Orduan, pota du emundutzeu erruletiei, O izkia irten da eta denpori hasiko da martxan. Orduan, talde bakoitza bere laminan hasi beharko da oizkia daukien elementuak topau eta identifikatzen adibidez, olagarruan, ahopeko egiten baldin badugu beto, bestiek entzun ez da isien. Eta denpora. Zer egiten du areiezko erlojuen denpori bukatutekuen. Talde bakoitzak kontatu behar dugu zenbat fitxa ipini dituen lamina horretan. Eta fitxa gehien ipini dituen taldie, altuen esaten hasiko da, topau dituen objektu, irudi edo marrazki desberdinak. Talde batek, pentsau, baloia topau dauela, eta inok ez dauko baloia, inok ez dau identifikau baloia. Talde horrek, baloia hitzagatik, 3 puntu puntuatuko ditu eta papel baten apuntauko dugu. Bestalde, talde horrek esandako berba bat beste talde baten errepikatuta baldin badau, berba hori edo irudi hori topo dauen pertsona danak edo talde danak punto bat puntuatuko daue eta beraien papelian apuntatuko daue. Labur bilduz, nola da puntuazioa?
errepikatu gabeko hitz edo irudi bakoitzagatik 3 puntu banatuko die. Eta errepikatuta dauen objektu edo irudi bakoitzagatik puntu bana. Lamina bakoitzeko puntuazioa amaitutakoan fitxak kenduko ditugu, irudiari buelta eman eta hurrengo laminakin ekingo zau dinamika berdinen. Noiz bukatzen da Kaleidos Junior jolasa. Aukeria dauko gure baldin baditugu 10 laminak eiteko, bai? Orduan 10 laminara arte jarraitu genke jolasian dinamika berdine. Edo hasieratik erabaki genke 4 edo 6 lamina ingo ditugu. Eta nor da irabazlea? Lamina bakoitzeko puntuazioak batuta, punto gehien atara dituen jokalari ero jolastaldia izango da irabazlea. Gaurko honetan Kaleidos Junior gomendatzerako orduan aholkutxo bat. Kaleidos Junior baten kontra jolastu biharrean, politxaua ero saltza edo giro egokixabe sortzen da, taldeka jolastu eskero. Binaka, irunaka, bai? Gehitxu hau ez jalartxo izaten dalako, baina irukote bat, beste irukote baten kontra edo beste baten kontra, giro askoz be goxuagoa eta bizixagoa sortzen da.